ser. ¿Solita está? ¡Jo! ¡Serako super banda! ¡Se mat instrumento! ¡Se mat musikari! ¡Eta serako giroa, está! Musikariek kontu didate, nire amonak horrelako agurra naizuela. New Orleans estilokoa. New Orleans hemendik oso urruti dagoen hiri bat da. Ameriketako estatu batuetan. Eta bertan, horrela agurtzen dute jendea, festa bat egiten dute, banda batekin, musikaria datoz, dana da festa, dana da jaia, dana da laitasuna. Eta nire amona, oso pozik egongo zen, ze parrandera utxa zen. Ez dakizue, getxoko jaietan, erromerian hasienan, azalan suabe suabe, baina Sara. Gero, la mano arriba, Sara. Cintura sola. Sara! Kaixo! Bai. Zure amonak, zerbait utxe zuen zuretzat. Ui! Ongi zaindu! Oh? Eta gutun hau. Sara, nire iloba maitea. Zure amona Braulia naiz. Musikaz inguratutako bizitza ederra izan dut. Eta maleta honetan gorde ditut nire oroitzapen kutxunenak. Hau da, usten dizudan agur oparia. Bihotez espero dut gustuko izatea. Eta ez ahaztu, jazz musika entzuten duzun bakoitzean, zure alboan izango nauzu. Musu handi bat, amona Braulia. Gauza pila bat daude! Begira, nire amonaren argazkiak. Hemen dago bateria jotzen. Eta bere baketa zaharrak. Itxoin, zer da hau? Bere egunerokoa da. Mila bederatzireun eta hogeita hamabiko apirilaren bia. Benetan zarra da hau. Nire izena Braulia da. Eta getxon bizi naiz. Gehien maite dudana, bateria jotzea da. Atzo gauean, gertakari garrantzitsu bat zuertatu zitzaidan. Bizitza goitik bera aldatzen duen horietakoa. Horregatik, gaur, eguneroko hau idazten hasi naiz. Etorriko diren abentura guztiak bertan kontatzeko. Bart gauean, gure herriko kasinora joan nintzen, kontzertu bat ikustera. Atzerriko musikari batzuek emanaldia zuten bertan, eta musika hura entzun nahi nuen. Goizegi iritsi nintzen, beraz, kaixo esatera hurbildu nintzaien. Hello.
Kaixo, Andorreño. Oh, euskaraz dakizu. Oh, a little pixka, pixka txoa. Baina, nongoak zarete? Oh, you're an American lady. Gu Amerikara gara. Ameriketako estatu batuetatik, etorri gara txoko ezberdinetatik. Musikaria gara, eta musika maitu dugu, baina gehien maitu duguna, da jendearen bihotza kalaitzia. Ze polita! Hau da, gau-gauean joko duzuera? Oh, no. Ez. Hori oso aspaldiko musika da. Pianorako egindako musika bat zan, eta bere izena da Ragtime. Jendeari asko gustatzen zitzaion musika honen gainean egitea dantza. Dantzatu nahi? Zuri asko gustatzen zaizu orduan? Bai, meno, ni musikaria naiz. Oh, benetan? Eta baina ze instrumento jotzen duzu? Ah, bueno, ni bateria jolea naiz. No way! Ez da posible. Hain zuzen ere gure bateri joleak atzo oso gaixo jarri zan, eta behar dugu norbaitek ordezkatzea. Mesedez egiko zenuke favoria gurekin jotzeko. Baina, nik ez dakit Ragtime jotzen. Ez dezu prekubatu behar, ez dugu Ragtimea joko. Egingo dugu beste musika bai gaur egunekoa askoz modan dagoena. New Orleans zirian egiten da, eta bere izena da... Dixie!